Bueno, kaixo eta egunon, mila esker ona etortzeagatik gure eskuren izenean eskerrak ematen dizkizuegu. Iragana gogoratzeko eta batez ere etorkizunari begiratzeko elkartu gara gaur hemen. Gaur, duela 92 urte, erreferenduma egin zen Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Eta herritarrek baiezkoa eman zioten foru aldundiek egindako autonomia estatutu proposamenari. 3 urtez geldirik egon zen prozesu hura, harik eta 1996ko urriaren batean, Espainiako Errepublikako gorteek argi berdea eman zioten arte. Estatutu horren sustatzaileen artean Jose Antonio Agirre zegoen, Getxoko alkate izandakoa, EAJko ordezkaria, zeinak gero lehendakari izendatuta eta gerra bete-betean Eusko Jaurlaritza gidatu baitzuen, estatutu horren eskumenak garatzeko. Estatutu horretatik abiatuta eskumen zabalak izan zituen orduko Jaurlaritzak. Dirua eta pasaporteak jaulki zituen, unibertsitate bat sortu zuen. Ordezkaritzak izan zituen nazio artean. Justizia berrantolatu zuen. Eusko gudarostea antolatu zuen. Gobernu anitza izan zen hura. Frankismoaren kontrako ia indar guztiak bildu zituena. Une historiko hark batasuna eskatzen zuen, luzera begiratzea eta arduraz jokatzea. Frankismoari aurre egin beharra zegoen, eta indar politiko haiek garai ilun hartan, ezberdintasunak albo batera utzi eta adostasunak bilatzeko gai izan ziren. Gure herriaren, gure hizkuntzaren eta gure kulturaren biziraupena arriskuan zegoelako. Herritarren eskubideak arriskuan zeudelako. Izan ere, urte haietan, Errepublikaren garaian, aurrerapauso esanguratsuak egin ziren herritarren eskubideen arloan ere. Hain zuzen ere, duela 92 urte, galdeketa hartan, emakumeek lehen aldiz botoa emateko aukera izan zuten Euskal Herriko historia. Hura ere zapuztu egin zuen frankismoak, eta hori ere gogoan izan nahi dugu gaur. Borroka luze baten ondoren, lortutako eskubideak gauzapen praktikoa izan zuela 1991ko azaroaren 5ko erreferendumean. Eta beste urte hurren bat ere bada gaur. Duela 8 urte, getxoztarrok Euskal Herriko estatusari buruzko herri galdeketan parte hartzeko aukera izan genuen. Gure eskuren ekimenez. Hura ere, ariketa demokratikoa izan zen, herritarron eskubideen eta Euskal Herriaren burujabetzaren alde eginikoa. Hoy recordamos que hace exactamente 92 años, el 15 de noviembre de 1933, la ciudadanía de Guipúzcoa, Vizcaya y Áraba votó en referéndum a favor de la propuesta de autonomía redactada por las diputaciones forales de los 3 territorios. Aquello fue el primer paso para la aprobación definitiva, por parte de las Cortes de la República Española, de dicho estatuto de 1936. También recordamos el papel fundamental que jugó en dicho proceso el que fuera alcalde de Guecho, representante del Partido Nacionalista Vasco y posterior lehendakari José Antonio Agirre, quien lideró en ejecutiva plural, compuesta por diversas formaciones políticas que supieron superar sus diferencias para combatir al franquismo y defender aquella autonomía y los derechos de la ciudadanía. Y es que precisamente aquel referéndum también fue la primera vez en la historia de Euskal Herria en la que las mujeres pudieron ejercer su derecho a voto. También lo recordamos hoy. De la misma manera que recordamos que hoy, hace 8 años, se celebró en Guecho la consulta ciudadana sobre el estatus de Euskal Herria promovida por Gure Esku. Gaur, Gure Eskuk Jose Antonio Agirre lehendakariaren belaunaldiaren lana balioan jarri nahi du. Pertsona haiek, herria eta herritarren eskubideak jarri zituzten haien interesen gainetik. Eta haiengandik 3 ideia nagusi jaso genituen. Duintasuna batetik, nor garen? Bestetik, herria ezin dugula gorrotoaren gainean eraiki, eta azkenik itxaropena. Horrez gain, gaur burujabetza osoaren bidean jauzi bat egin beharra nabarmendu nahi dugu. Eta amaitzeko gogorarazi nahi dugu autogobernua, burujabetza, herritarren eskubide guztien bermean, baino ezin dela eraiki. Hoy, Gure Esku quiere poner en valor a la generación del lehendakari José Antonio Agirre, una generación que puso el país y los derechos de la ciudadanía por encima de su interés. De aquella generación hemos heredado 3 ideas principales. Dignidad, por un lado. ¿Quiénes somos? Por otra parte, que no podemos construir este país sobre el odio. Y finalmente, esperanza.
también queremos destacar hoy la necesidad de dar un salto en el camino hacia la plena soberanía. Y finalmente, recordamos que el autogobierno, la soberanía, solo se puede construir garantizando el conjunto de derechos de la ciudadanía. Euskal Herria 7 lurraldez osaturiko nazioa da. Euskara du berezko hizkuntza. Euskal herritarrok gure herri kontzientzia garatzeko eta gure burua gobernatzeko hainbat bide bilatu eta garatu ditugu historia osoan zehar. Gaur egun, Ipar Euskal Herrian, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan lurralde horietako autogobernu mailak gainditzeko dinamika ezberdinak abian dira. Dinamika ezberdinak erritmo eta izaera desberdinak dituztelako, baina denek dute autogobernuan aurrera egiteko aukera mahai gainean. Aukera dago. Eta aukera hori aprobetxatu beharra dago Euskal Herriaren burujabetzaren bidean aurrera egiteko. Euskal lurraldeen arteko harremana estutzeko eta herri libre bat eraikitzen joateko. Gaur egungo errealitate berriei aurre egin behar diegu eta hurrengo belaunaldientzako etorkizun hobea eraiki nahi dugu. Euskal herritar ororentzat bizimodu duin bat bermatuta. Eta horretarako, erabakitzeko ahalmen gehiago behar ditu herri honek. Beraz, hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia da, erabakitzen hasteko garaia da, erabaki horien gainean geroa eraikitzen hasteko garaia da. Eta prozesu hori egiteko, ezinbestekoa da herritarren parte hartzea. Duela 8 urte, gure eskuren bitartez ariketa demokratiko xume bat eskaini genien getxoztarrei. Galdeketa batean, erabakitzea. Hori da bidea. Euskal herritarrok etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea zugulako. Iragana ez da soilik elkarrekin egin dugun ibilbidea. Orainari aurre egiteko eta etorkizuna eraikitzeko irakaspenez beteriko kutxa ere bada. Horregatik gaur, Getxon, Agirre lehendakariaren belaunaldiari begiratzen diogu. Jar dezagun herria, jar ditzagun herritarrak, norberaren interesen gainetik eta aukera aprobetxa dezagun. Helburu garbi batekin, burujabetza handiagoa, Euskal Herri kohesionatuagoa eta finean herri libre baten eraikuntza. Este país debe hacer frente a los retos del siglo XXI y lo debe hacer ofreciendo un futuro mejor a su ciudadanía. Y para ello necesita de más soberanía, de más y mejores espacios de decisión. Por eso creemos que es imprescindible aprovechar la coyuntura actual para dar un salto como país. El pasado no es solo el camino que hemos recorrido juntos y juntas, es también una caja repleta de enseñanzas para afrontar el presente y construir el futuro. Por eso, hoy en Getxo, miramos a la generación del lehendakari Agirre y decimos: pongamos el país, pongamos la ciudadanía por encima de los intereses de cada cual y aprovechemos la oportunidad, con un objetivo claro: mayor soberanía, una Euskal Herria más cohesionada y, en definitiva, la construcción de un pueblo libre. Agai ilunak datozela entzuten ari da etengabe. Eta egia da albiste txarrak arrapalan iristen zaizkigula. Gerra eta genozidio hotsak, eskubide murrizketak eta urraketak, joera erreakzionarioak. Guk itxaropenerako deia egin nahi dugu. Eta itxaropenerako deia egin nahi dugu sinetsita gaudelako jendarte honek, euskal jendarteak, herritar guztien eskubide guztien gainean eraiki nahi duela etorkizuna. Sinetsita gaudelako bakea, demokrazia, justizia, askatasuna, balio partekatuak direla. Eta zenbaitek halako kontzeptuak arinkeriaz edo martzurkeriaz erabiliarren eta diferentzia hitz horiek eduki sakon eta zehatzak dituztela euskal jendartearentzat. Sinetsita gaudelako euskal herritarrek eskubideak murriztu eta zabaldu egin nahi dituztela. Konbentzimendu osoa dugu gainera, autogobernua eta burujabetza tresna ezin hobea izan daitekeela. Hain zuzen ere, eskubide horiek zabaltzeko eta herritaren bizimodu duina bermatzeko.
Herritaren parte hartzea sustatzen duten politikek gertutasuna, eskubideen garapena errazten dutela. Quienes niegan nuestra misma existencia como país también pretenden negar los derechos de la ciudadanía, los derechos de las mujeres, de las minorías, nuestros derechos lingüísticos, los derechos civiles y políticos. Ante eso llamamos a la esperanza, porque la sociedad vasca tiene valores compartidos que están en las antípodas de esa ola reaccionaria. Pero también llamamos a la responsabilidad colectiva, como hace 92 años, cuando las mujeres ejercieron el voto por primera vez. La mejor respuesta es más democracia, más derechos y mayor compromiso con el país y su gente. Ez dago herri librerik bertako herritarrak ere libreak ez badira. Ulertzen dugulako gainera, burujabetza ezin dela eskubideetatik bereizi. Bi kontzeptuak estu lotuta daude. Euskal nazioa eskubideen gainean eraiki nahi dugu. Euskal nazioak ideia jakin batekin lotuta joan behar du. Euskal herritarrek bizimodu duina izatea bermatu beharra dago. Maila sozioekonomikoan, politikoan, kulturalean, osasun arloan, eta horretarako behar diren ahalmen eta baliabideak izan behar ditu herri honek. Agirrek berak 1959an gutun bat idatzi zuen nazioarteko prentsan, izenburu honekin. Nazionalitateen arazoa Europako Federazioaren aurrean. Eta hau zioen gutun hartan Jose Antonio Agirrek. Ez da ulertzen Europa hau bakean eta bere ordena propioarekin, gizakiak eta herriak bertan preso baldin badaude. 2025an, Jose Antonio Agirre alkate izan zuen Euskal Herriko udalerri honetan, guk geure konpromisoa berresten dugu. Geure aniztasunetik eta geure eguneroko lanaz, herritar librez osaturiko herri librea eraikiko dugu. Imaginatu peña bat, Pirinio artean, Joaldunak herriz herri, Kantauriko partean, Marija y Almadian, Zeledon horipean, imagina kuadrilla bat.